Epa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri bideo berri honetara eta gaurkoan Fallout Shelter honetara sartuko gara. Gainera nahi nuen zehozer ezberdina ekartzea, apur bat zehozer eraikitzeko aukera ematen dugun horrelako edozer gauzatxo. A ber, orduan hemen nola geldatu ginen. Hori ez. Ea jogoratzen dudan nola eraikitzen genuen. Vale. Diru gehiago. Vale, hemen eraikitzeko. Zer da? Enfermeria, vale. Beharko ditugu sendagai gehiago, beraz. Hemen ez. Vale, dio du laureun, orduan itxan beharko dugu. Purgatoriago nivel sigo linda, eso mantendu hor. Eso, a ver. Orduan baingo dugu bigarren erietxe hori. Hemen. Vale, ahora es. Eso. C. Eta C eraikin esango litzateke. C. Horra eta zo. Zagian horra zeo zer jateko. Vale, janari zongo gaude, energia ere ando gaude. A ver. Ez da pentsatu ere. Zera. Vale, hori da ze. Hori hori goze ezin dugu kendu. Txarto. Vale, horra aur bat. Eso.
Nengo ezin dugu zer gehiago. Eraik. Hori humana da, vale. A ver. Gaiz gertatzen den orain. Vale, gauzak ez dira oso ondo atera. Banean. Eskatuko gara. Ja. Vale, joan kanpora. Txarren zerik handiko dizugu hau. Zori jarriko dizugu hori. Uraren alio du. Eunder irogeita mazaz. 75.
P. A ver. Ordenan zaigu. Vale. Ura behar dugu. Hori hobetzeko 500. Bai. A ver, ura. 150. Ja, Leisteru izango dugu berriro. Hogei, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ja, badakit. Ur gutxi dudala. Vale. Itzuli. Vale. Ura oso geldo doa.
Bueno, lagunok. Hau oraingo hemen utziko dugu eta horrengoan gehiago hau.